Egunon guztioi eta gaurko agerraldi honen helburua da Euskal Herria 2040 agenda ekosoziala deitu duguna zuei aurkeztea. Eskerrik asko hurbildu zareten komunikabide guztiei. Aurkezpena Mikel Otero transizio ekologikorako idazkariak eta nik neuk egingo dut, Bilduko programa arduradunak. Gaur zutik jarri eta beren lehen pausuak ematen ari diren umeak 2040an iritsiko dira adin nagusitasunera. Krisi ekologikoak zeharo baldintzatuko ditu beren bizitzak. Horretan ez dago zalantzarik. Baldintzapen horren zenbatekoa eta nolakotasuna da jokoan dagoena. Neurri handian datozen urteetan egongo da hori jokoan. 2040irako Euskal Herria sakonki eraldatuko da. Maila askotan. Horretan ere ez dago zalantzarik. Aldaketa handiak datoz. Gure gizarte antolamentuaren atal askori eragingo diete aldaketa horiek. Aldaketa horren norabidea da jokoan dagoena. Neurri handian datozen urteetan dago hori ere jokoan. Horregatik diogu norabidea finkatzeko momentua dela. Eta ez dagoela denbora galtzeik. Klima larrialdiari, biodibertsitatearen krisiari eta energia krisiari Euskal Herritik nola erantzungo zaion, hori da zalantzari gabe, herri honek bere historian aurre egin behar izan dion erronkarik handienetakoa. Hori da gaur hemen Euskal Herria 2040 agenda ekosoziala aurkezteko arrazoia, hain zuzen ere. Agenda honetan jasotzen ditugun 20 eraldaketa bektoreak dira gure ustez, gaurtik martxan jarri beharrekoak. Ondoko agenda da gure ustez, eztabaida politiko eta sozialaren erdigunera ekarri beharrekoa. Etorkizuneko agenda bat. Etorkizun desiragarri bat marraztu dezakena. Esperantzari lotzen gaituena. Agenda bat Euskal Proiektu Nazionalak bere egin beharrekoa. 20 bektore eraldatzaile proposatzen ditugu. Eta uste dugu, orain, erronka bektore hauek politika publikoetara itzultzea dela. Eta horretarako, inoiz ezagutu ez den inteligentzia kolektiboaren aktibazio handiena beharko da. Euskal Herriko gaitasun zientifiko, sozial eta instituzionalen aurrekaririk gabeko aktibazioa behar dugu. Bildu tresna eraginkorra izaten ahaleginduko da zentzu horretan. Inteligentzia kolektiboaren aktibazioaz gain, funtsezkoa izango da herritarren parte hartzea. Eraldaketa ekosozialak erdiz erdi eragingo dio gure lurraldeari eta garapen ereduari. Gure gizarte antolamenduaren atal asko, ehun produktiboa eta ohitura sozialak aldatu beharko ditugu testuinguru historikora egokitzeko. Testuinguru historiko berrira egokitzeko. Eta horrek garapena ulertzeko oinarri berriak finkatzea eskatzen du. Gizartearekin modu partekatuan egin beharreko zerbait. Uste dugu deliberazio herritarraren bidea hartu behar dugula horretarako. Gure proposamena da, datozen hilabeteetan, deliberazio prozesu herritarrak abiatzea Euskal Herriko eskualde guztietan. Klima asanbladaren proposamena hartu eta ariketa hori eskualde guztietara jaisteko unea dela deritzogu. Eskualde mailako deliberazio ariketa horiek, lurralde eremuko eskalan, hau da Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroako Foru Erkidegoan, egin beharreko deliberazio ariketekin osagarritu beharko lirateke. Behetik gorako deliberazio ariketak goiti berako ariketekin uztartuz. Deliberazio prozesu horien emaitzak jarriko luke datozen urteetan egin beharreko eraldaketaren norabidea eta lurzorua.